gai interesgarriak atera dira goiz guztian zehar, hitz egin dugu kultur adierazbide desberdinetaz, antzerkia, dantzaz, belaunaldi arteko tasunaz ere bai aritu gara, eta nik uste azken maila honetan kultur transmisioako azken batean ezinbestekoa den gai bati helduko diogula. Azken batean kultur transmisioak zerbait behar baldin badu horretarako espazioa baita, horretarako plaza baita. Azken urteotan gainera, ala nola atera diren ere bai kultur sareak eratzeko modu berriak sortu dira ere bai plaza berriak eta espazio berriak, eta nik uste plaza sendoak izatea azken batean bermea dela, kultur transmisioako berme bat ere bai badirela, ezinbestekoak, espazioiek gabe ez liteke transmisio hori emango, saio honetan hementxe ditugu espazio horietako kide diren adibide batzuk ere bai, Aiaraldeko ekintzen faktoria daukagu, gartzen gaia daukagu gurekin, Laudiokoa. Errenteriako barkatu Lekuona Kultur Fabrikako Iker Tolosa gurekin daukagu, eta Iruñeko sortu berri den Laba espazioko Patxilerrian eta Amets Aranguren pixka bat gurekin elkartu dira gorkoan azaltzeko zeintzuk diren espazio hauetako ezaugarriak, asmoak, nola sortu diren eta nola dauden ere bai gaur egunez. Nahi bali mauzue hasiko gara ezkerretik eskuinera ordenean pixka bat azaltzen bakoitzak aurkezpen txiki bat egiten zuen ekimen horren inguruan, ez dela? Hasiko gara Patxilerrian eta Amets Arangurenekin. Egia esateko, guk behar genuen da azkenak izan, konbidatu gaituzue, etorri gara, eta ez dugu gauza hondirik ere eskaintzeko, ez? Nik gehien bat, lau bost galderei erantzunen diet, hau da, ez? Noiz, zer, non eta nola. Laba kultura elkarte bada, eta duela 5-6 urte hiriburuzagian, markatu hiriburuzagia adiera erabiltzearena, gero igual azalduko du zer dela eta, baina duela 5-6 urte batzuk, aste batzuk, elkartu ziren, eta ikusirik ekimenak aurre eramaten ziren da garai hartan da, ikusi zuten da, beharrezkoa zela, beste espazio bat, beste zerbait antolatzea, ez? Zerka horretan, bide horretan, aurkitu zuten lokal bat. Eta hori da, egun laba dena, oain obretan ari gara, horrezgatik guguna etorri gara eta ikastera. Hori alde batetik. Gero hori, non garbiztegoen, toki emblematiko batean, Gazteluko plazan, Iruñeko Gazteluko plazan, eta zer galderari, Ametsek komentatuko du segurazki gehiago horren inguruan, baina zer galdera horri oraindik ez diogu erantzun, eta bideak erakutsiko digu zer egiten dugun, badakigu orain arte zer egin dugun. Eta momentuz gaude nola prozesu horretan, hau da, kultura elkarte bat sortu genuen, elkarte hortan egonen gara 60 lagun, eta hori izan da, hori hastapena. Ekonomikoki honi aurre egin aldizateko, egin duguna da, bazkideok aurreratu dugu 2 urteko kuota, eta gero, co-funding kanpaina bat, itxurapikoan egin genuen, oso ongi aterazena, eta horrekin ordainduko dugu, lokala martxan diarri aldizateko beharrezkoa den obra. Orduan, galdetuko diazue, eta zer dela eta laba sarea edo beste elkarte batzuk, beste elkarte batzuk edo beste ekimen batzuk eta ordezkatzera dator. Laban gaudenok, laban ari garenok, bagenuen askok eta elkarren berri, hainbat ekimenetan, hemen aipatu da Iruinkoko, esaterako Amets eta Biok eta guk gehien bateo Iruinkokon hori kolaboratu dugu edo elkarrekin da aritu gara, ez? Baina gazte hauek, ni beren engainatu ninduten da gazte hauek, oso garbi ikusten zuten behar zela espazio bat, kasu honetan, Iruñeko bihotzean, beste espazio bat,
hainbat ekimen saretzeko, eta horraino irakur dezaket. Nik gehiagorik eta ezin dut aportatu, moen zuretzan da. Bueno, Patxik esan duen horren aritik, entzuten zait? Bai. Hori badira aurrekari batzuk eta azken urtetan Iruñan dagoen mugimendu bat pixkat izan direnak ez dakit, sumendi hau piztu dutenak. Aipatu da gaur goizean zehar Iruin kokoa, horrek eragin handia izan du, behintzat niri pertsonalki tokatzen zaidanen aldetik, baina Karrikiri elkartea hor dago, Zaldiko Maldiko elkartea hor dago. Zuk esan duzu bezala, pixka bat laba sortzen da dauden elkarte edo egiturek eskaini ezin duten hori edo eskaintzeko asmoz, ez? Gehigarri gisa, besterik ez. Laba bera, hori esan dizuegu, martxan jartzen ari da orain, beti bezala gauza hauek, beti moteltzen dira pixka bat, prozesu luzeak izaten dira, eta horrek ere egiten ditu aberets, baina poliki-poliki goaz, eta pixket gehiago dagoena baino buruan duguna kontatzera etorri gara. Laba bera, hori, Gaztelugu plazan dagoen espazio fisiko bat da, baina nik azpimarratu nahiko nuke espazioa baino importantzia edo garrantzia gehiago emanen niokela mugimenduari. Laba esan nuke mugimendu bat dela. Eta mugimendu horrek lortu duen gauzari garrantzitsuena edo azpimarragarriena niretzat da, orain arte euskalgintzaren mundutik hurbil, baina ez barnean zegoen jende bat erakartzea lortu duela. Horrek proiektua pila bat ez dakit, aberastu du, espazio berri batzutara heltzeko aukera ere eman digu, eta dagoen jende horren guztiaren artean, badira musikariak, badira antzerkilariak, badaude diseinatzaileak, ekonomilariak, pixkat denetarik dago. Eta horrek ere pixkat ahalbidetu digu proiektua bere osotasunean bintzat diseinatzea. Batzutan sentsazioa dugu, ari garela, eta kanpotik ere jendeak nahi duela jakin zer, baina zer izanen da laba, ez? Guri horrenik ere kostatzen zaigu pixkat hori zehaztea, uste dugulako, bai oinarri batzu baitugula jarrita, nahi dugu erakusleiho izatea egin batean, baina batez ere egon baino egiteko leku bat izan dadila, jendea ez dadila hurbildu hartzaile gisa bakarri baizik eta bere proiektua eta proposamenekin etortzera gonbidatzen dugu jendea, eta batez ere hori martxan jartzen denean zehaztu ahal izanen dugu zer den laba. Ez gara gu izanen edo orain hor gabiltzanak ez gara izanen zehaztuko duguna, baizik eta bai jende hori, baina baita kanpotik bere proposamenekin etorriko den jende hori ere. Patxik esan duen bezala obretan dago momentu honetan lokala, ez dakit ikusi duzuen, Gaztelu plaza, Iruñez egutzen baldin baduzu Gaztelu plaza egutzen duzue, hor La Perla hotela pasata pixkat izkina hortan dago lokala, 100 metro karratu ditu, eta olako arku moduko leiho batzu ditu, berez ja lokalak berak ematen daukera, ez dakit, gombiatzen zaitu ez, pixkat ikustera zehari den pasatzen barruan. Eta aldi berean, estafeta kalera, paraleloan dagoen kalera, baitu beste bi leiho. Horrek ere ematen dugu pixkat jokua horiek ere erabiltzeko. Zer gehiago, orain hori, obratan dago lokala, baina gundu martxan segitzen dugu. Auzolanek izan dute kriston garrantzia eta ari dira izaten oraindik ere lokalean, lehenago apustu etxe bat zen, eta dena zegoen ustuta, baina gauza guztiak segitzen zuten hor. Orduan txukundu behar izan dugu pixka bat dena eta hori auzolanei esker izan da. Horrenik ere segitzen dute auzolanek, eta bide batez aprobetxatuko dut botatzeko hemen, lantaldean bertan ere badira arkitekto batzuk eta izan dira pixkat diseinu lanak egin dituztenak, pixkat barruko guztian hori izanen den.
Abenduaren 11 eta 12ko auzolan ireki baten deialdea eginen dugu, eta, por supuesto, nahi duena oso gonbidatua dago. Publizidadea egin. Abenduaren 30ean zer dago? Hori honek ezin da Dios esan. Nahiz eta obratan egon, baira gauzatzuk programatuak, adio bali matzabete sareetan eta ikusiko duzu gutxinaka joanen garela hor gauzak botatzen. Ez dut gaiak iluzatu nahi, ez dakitzen ba denbora... Bat minutu? Bale, besterik gabe, ez dakit ikusi zenuten, nahi zauzartzen datasetera, baina uste dut urriaren 2. asteburuan edo izan zela, egin horrelako etzen inaugurazio egon bat izan, baina bai pixka bat kalea hartu genuen eta erakutsi genuen martxan ari ginela. Jarriko izuet bideo bat, igual baten batek ikusi du, baina pixkat, bai hemen ez da. Hau montatu genuen pixka bat urriaren 9 okrez baldin banago, larun batez. Oraindik ez daki, zer izan den ezakigun horren ideia moduko zerbaiten gizan. Horlakoak imaginatzen ditugu adibidez Laban. Hori pixkat laburpen gisa, egun hortako laburpen gisa. Aztu baino lehen pare bat gauza eta listo. Patxik aipatu duen bezala, crowdfunding kanpaina bat egin genuen, ongi atera zen, baina, zakizuen bezala, horretan beti obrak tarteko edo behar diren konponketak tarteko, eta horlako zerbait martxan jartzeko, ni diru kontutan galtzen naiz, baina badakit, bada alokairu bat pagatzeko, urtarrilean irekiko dugu printzipioz egunez, astean 2 egunez edo isteko asmoz, asteren aste artez, segurazki, baina langile batzuk egonen dira pare bat, eta biai ere pagatzeko. Bazkidetza kanpaina bat jarriko da martxan abenduan, eta hori, animatzen dituztegu bazkide egitera, urtarrilean printzipiz iriko da, baina hori, urtarrila bitartere bestelako gauza, xumeak edo txikiak programatuko ditugu, eta ez dakit, besteak beste aipatu dira Laban egon daitezkela hitzaldia, kontzertuak, izan daiteke bileragune bat, idazle eskola bat martxan egon daiteke, festival baten ideia ere badago, hori bai eguneko egitarago izanen du. Gau ez printzipioz utziko ditugu lasai bizilagunak. Bai. Ongi da, jarraituko dugu gartzen zurekin, aiak egin zen faktoriaren inguruan ea zer kontatzen diguzun. Bai, zutena? Segundo orkezpanik ez da ikusten, bale. Nik eta baina eskerrak ematerena, Plaza Hontara gonbidatzeatik eta maikide hauetaz ere ikastera etorri gara. Proposamena egin zigutenean Euskal Gintzaren transmisioa hitz egiteko hemen Euskal Herritu ginen,
pentsatzen ez genukala gogo eta berezirik partekatzeko eta baina, Gotzonek daukan persuasio doai horrekin, gonbita onartu genuen eta gure txikian eta gure bazterretik eta hasi berritan pizka kulturgintza lantzen edo, zer egiten dugun, zer dugun bai gainean eta nondik gatozen ere pizkate azaltzea bai. Berez, beti provokazio honekin hasten gara, gure proiektu pizka berezia delako, duela 11 urte sortu ginen, euskarazko komunikabidea gure eskualdean sustatzeko asmuz, eta provokazioa izaten da, nola pasatzen den euskarazko komunikabide bat sortzeko elkartzen elkarte bat izatetik, banketxe bat edo etxe bizitza blokeak eraikin nahi dituen kooperatiba batera zergatik egiten dugun jauzi, Pizkate kokatzeko gure eskualdea, eskualde berri bat da, edo konstrukto sozial bat, bazkidezko esaten diguten bezala, lehen existitzen ezen realitate soziologiko bat igorputza eman diogu, komunikabidean lanean hasi ginenetik nolabait harreman naturalak ematen ziren eskualde naturala lantzen hasi ginelako, 5 udalerri arabarrek osatzen duten kuadrilla politikoa dago alde batetik, Laudio Amurrio Okondaiera Tartzeniega, eta inguruan bizitzaizkigun beste 4 udalerri bizkaitar zein harreman soziologiko eta naturalak Arabako 5 udalerri horiekin dituzten, Eta egia da, komunikabidek errealitateak sortzeko dugun gaitasunetik edo, erreali hori gorpuztu egin dela, Gaur egun musika talde bat sortzenean edo plataforma bat, Aiaraldeko musika taldea, Aiaraldeko plataforma dela esaten du, muga politikoien gainetik. 45.000 biztanle inguruko eremu batean lan egiten dugu, 9 udalerri horietan, eta nahiko testu inguru erdaldunean, biztanlegoaren erdia erdalduna da, laurdena euskalduna, eta beste laurdena euskaldun hartzaia, naiz eta desoreka dauden herri euskaldunagoa daude eta herri erdaldunagoak. Langabezia tasa oso altuko eskualde bat, eta euskal kulturaren periferian eta nahiko egoera desertiko batean bizi izan ditugu azkenengo hamarkadak, Kronologia eskar bat ez du sakonduko pizka bat proiektuaren abia puntuan eta 2015-16 urtean egon zen inflexio puntu horretan, pizka bat gure transformazioa hor gertatu zelako, baina bai pizka bat apunte batzuk, 2010an sortu ginen, elkarte izaerarekin, bakarrik jende voluntarioz osatutako elkarte bat, hasieran 60 inguru, gero sare hori handitzen joan zen, eta nolabait jende gazte implikatzen hasi ginen euskarazko komunikabideen sorkuntza horretan, eredua ere, igual berezia izan zelako, jenteari eskatzen genion egitea nahi zuen hori, gustoko zuen hori eta nahi zuen neurrian ematea, Eta nolabait modu horretan, ekarpen txiki asko josita, euskarazko komunikabide bat gorpuztu genuen sarean, 2012 urtean sare hori handitu egin zen, eta 2 koordinatzaile sartu ginen lanean, lanaldi ardian, zeinak gainera gendekoan debekatuta kasetaritza lanak egitea, Gure lana zen, ekarpen txiki guzti horiek jostearena eta albidetzea eta bitartekaritza funtzio hori egitearena. 2014 urtean gure bigarren ardatza, euskararen bizi berritza izan, hizkuntzaren normalizaziorako foro bat sortu genuen, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, beste 40 entitaterekin batera, elkarlanean aritzeko hizkuntzaren normalizazioan. 2014an paperezko 15 egin genuen jauzi, komunikabide guztiek kontrako norabidean ari zirenean, papeletik internetera, gu interneten sortu ginen, baliabide ekonomiko txikienak eskatzen zituen tresna zelako, kanala zelako, eta hasi ginen paperezko 15 batera, bolkatzen nolabait interneten egiten genuen hori, eta zabalpen eta difusioa lortzeko asmoz, eskualdeko eskola guztiekin hitzarmen bat egin genuen, eta gaur egun 10.000 ale banatzen ditugu doan, eta eskolek pana familiari 15 ematen diote, Eta modu horretan iristen gara euskaldun populazioaren gehiengoaren gana gure eskualdean. 2015an sortu genuen zerbitzu enpresa bat, bere helburua zena komunikazio zerbitzuak eskaintza diru truke, alegia proiektu defizitarioak ziren euskalgintzako edo helburu sozial horiek zituzten proiektuetarako diru baliabideak eskuratzea. Eta nolabait 5 urteko ibilbidearen ostean eten bat egin genuen, 2015 eta 2016an urte terdiz luzatuten gogoeta estrategiko bat abiatu genuen gure elkarte hartan. Aiaraldea 2020 deitu genuena, orduan nahiko proposamen futurista zen, edo jendeak urruti zuen, iritsi gara, eta gainera kadukatu egin zaigu, orain berri bat egin beharko dugu.
Baina gogoeta estrategiko horretan gure hausnarketa luzea eta sakona dela esaten dugu, nolabait laburbildu genuelako egin genuen lana 5 urte horietan hizkuntzaren bizi berritzan ekarpen aktibo bat egiten ari ginela, baina ez zela nahikoa, erdaraz bizitzen jarraitzen zuen errealitate baten berri euskaraz ematera mugatzen ari ginelako, ez? Eta naiz eta ekarpen bat egin ez zela nahikoa, ez? Eta reflexio horren funtzan ere proposatzen genuen zer behar du gure eskualdeak, bere garapen komunitarioan, ez? Gure eskualdeak behar du ospitale bat, behar du unibertsitate bat, behar du ginekologia zerbitzu on bat, eta gure apustua edo reflexioa izan zen, horiek guztiak euskarak ekarri behar zituela, euskarari balio erantzi eta erakargarritasun bat emateko, ez? Gogoeta horren ondorioz, erabaki asko hartu genituen, baina nagusiki planteatu genena zen, hizkuntzaren normalizazioa eta komunikazioa bakarrik lantzetik pasabar ginela, bizitzako esparru guztietan proiektu integral bat garatzera, ez? Euskaraz bizi eta balio eraldatzailearen arabera jenteari biztunei bizializateko baliabideak eskaini behar genizkiela, ez? Eta beraz gure lan ildoen dibertsifikazio bat eman zen, komunikazio eta hizkuntzaren normalizazioaren arloiei gehitu zitzaien hezkuntza eraldatzailea, elikadura burujabetza, feminismoa, kultur sorkuntza, ekonomia sozial eraldatzailea eta identitate komunitarioa, ez? Gaur egun ibilbide, gauza asko bidean geratu zaizkigu, beste batzuk lortu egin ditugu, baina gaur egun kooperatiba bakar bat gara, irabaziazme hori gabeko eta gizarte ekimenekoa, 1.000.000 euroko inbertsioa gure poltsikotik egin duena, gero aurkeztuko dugun kultur plaza horretan inbertitu dena, faktorian, 17 langile dituena hildo ezberdinetan lanean, eta datu hau, 513 familia, nolabait, bizikidetza unidade dituena bazkide, 45.000 biztanleko eremu horretan. Gure tesia gogoeta estrategiko horretan edo, eta oso lotuta dagoela, gure realitate soziologikoari eta soziolinguistikoari eta, da, hiztunek eta beraz hizkuntzak ere bai bizitzeko behar ditugun baliabide guztien ekosistema bat osatu behar dugula, ez? Orduan gure proposamena hori da, ez? Jenteak zer behar du bizitzeko, behar du jan, behar du lo egin, behar du lana, behar du etxe bizitza, behar du komunikatu, behar du ezi, behar du, bai? Eta gure proposamena da, euskarak eskaini behar dituela bizitzeko behar dituen baliabide guzti horiek, ez? Baliabide guzti horiek gainera elkarrekintzan jartzeko, euskaldunon komunidadea alduntzeko eta boteretzeko nolabait, eta gero botere hori jendarte bizitzan edo bizitza sozial eta politikoan eragiteko erabiltza, ez? Euskalgintzako eragile bezala harridura sortzen du esaten dugunan ez dugula hizkuntzaren banderarik egiten, euskalduna gara, naiz eta periferian euskaraz bizi gara eta bizi nahi dugu, eta gure inkietudeak asetzen ditugu euskaraz, ez? Ez dugu elikadura burujabetza lantzen euskararen bizi berritzerako, ez dugu hori esaten, ez dugu hori saltzen, baina praktikan horrela egiten dugu eta euskara hutsez egiten dugu, edo feminismoa lantzen dugunen, berdin. Gure proposamena da, bazterreko borroken ari edo lotura izan behar dela hizkuntza, eta helburua elkarrekin bazterreko borroka horiek nolabait bizitza sozial eta politikoaren erdigune hartza eta euskararen hegemonia sustatzea izatea. Gure proposamena da, euskarari balio erantzi berri bat eman behar zaiola, funtzio identitario edo pertenentziazko horren gainetik, eta euskarak balio behar duela bestelako jendarte eredu batean bizitzeko, ez? Ondo bizitzeko, Hego Ameriketan erabiltzen den buen bibir horren funtzio eraldatzailea eman behar diogula, nolabait hizkuntzak belaunaldi berrientzako erakargarritasun eta funtzionalitate berri batzuk izan ditzan, ez? Eta gure apustua hori da. Galdera honi erantzuterena, ez? Belaunaldi berriek bere buruari egingo diotena, ez? Zertarako balio du euskarak? Balio du bizitzeko, elikatzeko, komunikatzeko, etxe bizitza topatzeko, hezteko, balio du ondo bizitzeko eta bestelako jendarte eredu bat sortzeko. Eta nagusiki ere balio du erdarek eskaintzen ez dizkiguten baliabideak sortzeko, ez? Eta gure apustua 11 urte hauetan ere hori izan da, ez? Komunikabidekin hasi ginenan ere, zer ez du eskaintzen erdera gure eskualdan ikusentzunezkoak edo interneta eta aplikazioak hori egiten hasi ginen, ez? Eta nolabait gure proposamena da arlo berri hauetan edo lan esparru berri hauetan ere filosofia berdinarekin lan egitea. Gaur eguna jaralde ekintzen faktoria
gogoeta estrategiko horren ondotik elkarte izaera utzi eta kooperatiba izaera hartu genuen, irabazi asmori gabeko erabiltzaileen kooperatiba bat gara, eta gure helburua bizitzako esparru guztietan euskaraz egituratuko diren alternatiba eraldatzaileak sortzea da, euskaradunen behar material eta sozialak asetzeko, balio eraldatzaileen arabera euskaraz bizi ahal izateko. Gaur egun, erabaki genituen 4 baliabide behar genituela bide berri horri ekiteko, batetik izaera legal berri hori hartu genuena, kooperatiba batean transformatuta. Bigarrena diru gordailu bat izatea zen, dirua behar da, errealitateak aldatzeko, eta beraz gaitasun ekonomiko bat eskuratu behar genuela zehaztu genuen, denbora gordailu bat, behar genuela jende voluntarioaren ekarpen berriak, proiektu sozial berri horiek sustatzeko eta dinamizatzeko, eta laugarrena zen egoitza sozial publiko bat ireki behar genuela, proiektu integral horren epizentro izango litzatekena, ez? Orduan pabili bat erosi genuen, gure baliabidekin, Laudioko industria gunean kokatuta dagoena, ametzek bertan jo izan du, eta 750 metro karratuko pabili bat zen, utzutik zegoena, orain erreformatu duguna, eta 1 milioi bat euroko inbertsioa egin duguna gure bazkiden diruari esker, gorde eta genituen edo 11 urtetan gorde ditugun aurrezki esker, eta gero banketxe erosi diegune diru fuska bati esker. Eta toki horrek 4 gune nagusi ditu, naiz eta espazio osagarri asko ditu, dauka ekonomatu bat, dena bezala funtzionatzen duena, elikadura burjabetza lantzen duena, dagoena lotuta kantina bati, sukalde bati, bateria hondakinik sortzeko janariko zinatua ere eskaintzen duena bertan. Haur eta familientzako gune badauka, proiektu hezitzaile horren gune bezala, holtzantzoki bat, orain hasi berritan maiatzaren 15-ean ireki dugu faktoria, pandemia garai honen ostean, bulegoak eta bestelako azpiegitura osagarriak, ez? Kamerinoak, bilera gelak, kanpo espazioa eta beste. Bere garaian arkitektoek egin zizkiguten infografia, guretzat oso importantea zen arkitektorikoki ere bai oso erakargarria izaterena espazio, ematen duelako beti euskarak izan behar duela txikia ez deusa eta zuri beltzekoa, eta gure apustua zen, naiz eta garestiago atera zaiguna guztia, forma normatiboak ez ditugulako erabili, benetan euskararena izaterena gure eskualdean dagoen eraikinik modernonetako bat, edo erakargarrienetako bat, eta zorionez obra luze eta oso neketxu baten ostean, infografia hauek errealitate bihurtu dira, ez? Gaizki ikusten denez, eta kargatu. Horrela ikusi beharko du. Hau da faktoria, oholtza bat du, oholtza bat gainera barruraka funtzionatu dezakena, barruko areto batean zerbitzu eman, edo kanporaka, plaza nagusi honetara funtzioa eman dezakena, ekonomatua. Bizkat espazio erabileran hitzeko espazioa dira eta osagarriak, hau inaugurazio eguna da, ekonomatuak bizolairu ditu, oholtza orain kanpoko plazara begira ari da. Altokia, hau barruko aretoa da, dagoela pentsatuta ikusentzunezko plato bezala funtzionatzeko, gure komunikabidearen ikusentzunezko sorkuntza handitzeko, eta beraz faktorian egiten diren jarduera guztiak zuzenen errealizatu eta emititu alizateko errestasunez. Kantina, ekonomatuari lotuta dagoena, sukalde batekin, bazkidek ere txoko bezala erabiltzetelako faktoria, ez da ikusten, ez? Kanpurrunetik igual, bai. Hori da aurren jolasgune librean, ez eta gero eskolas kanpoko jarduerak egiten ditugun, zirko tailerrak eta bestelakoak ere bai, baina aurrak hor egoten dira jolasean, ekonomatuaren goiko solairua, argazkiak onak ziren, baina zoritzarrez bide ikusiko. Hau goiko plaza da, beko areto erabileran hitzeko areto horren tamainako beste plaza bat, dena bere eta baldin badago goian ere jarduerak egin alizateko, eta goiko partean kooperatiban lanen ari garen 17 pertsonen bulegoa daude, guztiz insonorizatuak daudenak, normalen ere kultur jarduera bat egon daitekelako behan, edo aurrak jolasean goiko plaza horretan eta gu barruan lanean. Ez dut aipatu, baina faktoria alik eta jasangarrinean egin dugu, dena egurrez eraikia dago, energia geotermikoarekin berotuta osten dira espazioak, eta orain energia fotovoltaikoa sortzeko eta energetikoki burujabeak izateko apustua egiteragoaz. Eta hori da pixka bat faktoria. Laudioko industrialdean kokatuta dago, baina herriko plazatik kilometro batetara eta zerbitzutara ematen ari den industria gune batean, oso gune transitatuan, Laudio eta Amurrio batzen dituen bidegorriaren erdian dagoelako, eta jente asko pasatzen delako egunero oinez edo korrika edo bizikletan.
Gaur egun kooperatibaren barruan proiektu hauek guztia daude, kooperatiba bakarraren barruan, komunikabide bat, bestelako eragileekin sortu genuen Euskalgintzaren Kontseilua, ekonomatuaren proiektu, elikadura burujabetza lantzeko, bere garaian sortu genuen komunikazio zerbitzuak emateko enpresa horren markak jarraitzen du gurean lanean, dirua lortzeko helburuarekin, feminismoan borbor elkartea, eskualdeko mugimendu feminista euskaratik eta euskaraz saretzeko apustua egiten duena, hezkuntza proiektuak, kokoriko duena izena, eta gero, ekonomia sozialera aldatzailea lantzen dugu hildo transversal bezala, eta kultur sorkuntza orain, plaza honen irekierarekin. Ikusiko. Eta, faktoriaren kultur plaza bidaukeen, ez denbora askoatzen ari zait, ezta? Bai, gure ekarpena pizka bat arakatzen gure zeretan, komunikabidean egia da ekarpen aktibo bat egin dugula 11 urte hauetan, euskarazko sorkuntzaren zabalpenean eta sustapenean, bere garaian jalgi ekimena ere garatu genuen eskualdean, da guretzako izan zen gauza oso polit eta eraginkor bat. Faktoria euskararen arnazgunea da, eta ez naiz orain gehiago luzatuko, baina kulturarako plaza horretan hizkuntzarekin irizpide oso gogorrak hartu ditugu, faktoria benetan euskararen arnazgune bat izateko, eta bakarrik euskarazko sorkuntzak onartuko ditugu, beti ere gainera hizkuntza hegemonikoak gaztelan eta frantsesarekin egingo dugu, hizkuntz gutxituei salbuespenez lekua emango diogu beti ere euskarazko jasotzaileak euskaraz hartu badezake, eta hitzaldietan eta horrelakoetan ere berdin gertatzen zaigu, ez? Pixka bat ikusgarritasuna ematerena, euskarazko kulturgintzari, plaza berri hori eskaintzen, sorkuntza izango da gure etorkizuneko erronka ere, ez bakarrik konsuma, baizik eta nola faktoria bihurtu kultur sorkuntzarako espazio bat, eta bigarren plano batean ere bai, transmisioan, hezkuntza formalean, dauden ikastetxekin ditugun harreman ohiko horietan ere bai, nola kulturgintzaren transmisioan sustatu. Ez naiz luzateko, bale? Ez hauek zitute esplikatu. Bai, gero eta galderetan tartera izan dugu, eta izan dugu tarte gehiago hausnarketa zabaltzeko ere bai ez. Jarraituko dugu Iker Tolosaritu, Ikona Kultur Fabrikakoa, zein den zuen espazioa, zuen proiektua. Mila esker lehenik eta bain, eta zoriondu hemen onduan dauden bi proiektu hauei, indar eta potentzialidade ikaragarria dituztelako. Ni Errenteriko kultur teknikaria naiz, hemen ondoko bi proiektu hauen aldean beste ekimen zehar ezberdin bat, herrigintzatik ez datorren proiektu bat, udal ekimen badelako, Errenteriko udalak sustatutako eraikin bat eta proiektu bat. Hori esan da egia da, proiektu honek herriko eragileekin elkarrekin burutzen duela bere bidea, eta hori da pixka bat bere asmoa. Errenteriko plan estrategikoan, kultur plan estrategikoan eta herriko plan estrategikoan kokatzen zen kultura nolabait gizartearen koheziorako eta gizartearen garapenerako lehentasunezko espazio batean, protagonismo berezi batekin. Ni esan beharra dakat Errenteria iritsi aurretik beste udal batzuetan lanean aritu naizela ere, kultura arloan. Eta aipatu behar dut, aldea dagoela, herri eta udal guztiek eta politikari guztiek beti posizionatzen dira kulturaren alde, baina gero askotan argazki eta lerroburua zaratago zaila izaten da benetako apostu zintzu eta ausartak ikustea, eta arlo politikoak alde batera utzita, edo talde politikoak alde batera utzita, esan behar dut ikusten Errenterian badagoela asmo eta benetako gogo bat bide horretan aurrera egiteko. Lekuona fabrika eraikinak, obra bezala bide luzea auki du, ia 10 urtetako lanak auki ditu, tartean sute pare bat, nahiko kalamidade, pandemia bat gaina gehitu diezaioke bere kurrikulumari.
Eta, bueno, nolabait proiektu honen helburu nagusiak dira alde batetik herritarrentzako topagune izatea, errenteria oso herri anitza da, bi etorkin uholde potenten inguruan sortu da jendartea, gehi, urtetako gatazka politikoak ere gizarte mailako argazki jakin bat eman du, eta horri helduta ere plan estrategikoan irudikatzen zen kultura komunitatea lantzeko eta komunitatea elkartzeko tresna gisa, eta nik uste ari dela horretan asmatzen. Izan nahi du ere herritarrentzako kulturarako sarbide, izan nahi du sortzaileentzat baliabide eta lanerako espazio bat eskaintzen duen egitasmo bat, eta kudeaketa ereduan ere udal mailako proiektuetan oso ohikoa ez den kudeaketa eredu berri bat ez bakarra, baudelako esperientziak, baina nolabait herritarren parte hartzearekin garatzen den kudeaketa modelo bat eduntz lerrokatuta dago, edo norabide horretan jun nahi du. Hiru lanildo nagusi ditu, alde batetik sorlekuan dela kubo beltz auditorio oso handi bat bertan sorleku bezala lantzeko egitasmoa, bereziki arte bizien alorrean egonaldiak hartzeko. Espazio hau hiru espazio independientetan banatu daiteke, horrelako panel erraldoi batzuekin, 7 konfigurazio edo antolaketa modu ezberdin albidetzen ditu, izan daitezke 3 batera, izan daitezke 2 bat, grada retraktilak ditu, eszenategia iota jetxe egiten da, orduan pixkate kokapena, holtzaren kokapena eta dimentsioak ere nolabait erabaki daitezke. Zaineteko lanerako oso sorkuntza, arte eszenikoen sorkuntzan lanerako oso leku interesgarria dela. Udalekimen bat da, ez da aldundia, ez da jaularitza, orduan deialdi badago eta deialdiaren aurretik ere ateak zabalik eduki ditu dantza eta antzerki proiektuen egonaldiak hartzeko berezitasun batekin. Ez gara soilik kubo bat edo edukiontzi bat sortzaileen esku, baizik eta pixka bat eskatzen duguna edo laneako proposamena edo elkar laneako proposamena da sorlekuan lantzen diren sorkuntza prozesu horiek herritarrekin modu partekatu batean garatzea. Mediazio talde bat sortzen ari gara, eta berezitasuna hori da. Udalak baliabideak jartzen ditu, apartamentu bat egokitu berri du Aldezarrean, guain deialdiaren bidez diru beka poltsa bat ere ematen da, teknikariak, baliabide teknikoak, eta mediazio talde hau nolabait, sorkuntzan dagoen talde hori jakin badakigulako sorkuntza prozesuak nolabait ekonomikoki behintzat oso presionatutak datoz, entxegu egun bakoitza kosto bat dauka, eta orduan udalak baliabide hauek eskainita lortu nahi duena egonaldi tarte hori nolabait presio ekonomikotik nolabait urruntzea edo relajatzea, eta aukera ematea prozesu hori herriko eragileekin partekatzea. Hezkuntza formalarekin, hezkuntza ez formalarekin, emakume taldeekin, nagusiekin, proiektuaren arabera talde xede jakin batekin. Bigarren hildoa liburutegia litzateke, udal liburutegi nagusia berkokatu egin da leku honan, eta ideia da liburutegia ere herriko eta egonaldian dauden proiektuekin elkarlanean beste eragile bat izatea.
ez dakit, egonaldian dagoen proiektua xake jokuan inspiratuta baldin badago, liburutegitik ere jarduerak proposatzea, irakurketa gidak, hitzaldiak, dena delakoak. Eta hirugarren lan ildoa, herritar plaza deitzen dana, alde batetik lehen aipatu dan kudeaketa ereduarekin lotura du, hor sorlekutik kanpo leku honan dauden espazioetan hor RSL sistema batekin altzari gehienak gurpildunak dira, orduan espazioen berrantolaketa oso malgua da, eta bertan gertatu daitezken gauzak edo gertatuko diren gauzak herritar batzorde batek erabakitzea da lantzen ari geana. Batzorde hori sortuta goia, dialdi bat egintzan, eta herritar talde horrek eukiko du urtean aurrekontu bat, iristen diren proposamenak baloratu, hausnartu, eta hoien gainean programazioa eraikitzeko. Beste deialdi bat ere egongo da, deialdi bidezko proiektuak, edo pixkate herritar laborategi, edo herrian egon daitezken behar edo herriko hainbat kolektibuen beharrei erantzuteko proiektua garatzeko. Kasu honetan asmoa edo helburua da herrian dauden ezagutza ezberdinak eta herritar ezberdinek elkarrekin aritu daitezen proiektu horiek aurrera eramaten. Eta kudeaketa ereduari begira ere aipatu, nolabait aipatu dudan batzorde honetaz gain, nolabait gidaritza taldean edo proiektuaren gidaritza mai orokorra edo nagusian, hor bat egiten dugula liburutegi eta kulturako teknikari eta bi zinegotziak, alkatea, eta herriko bi talde egoiliarrak diren bi taldeak, Kukai dantza eta Deiabu antzerki taldea. Mai hori nolabait da proiektuaren gai nagusienak eztabaidatzen dituena, urteko aurrekontuak eta sortu berri da, uste ez detela aipatu, Lekuona fabrika maiatzean zabaldu genuen, guantxeari gea justo zabaldu berritan. Egia da, egonaldiak eta bar aurretik ere egiten genitula, aurten 10-12 bat antzerki eta dantza proiektuen egonaldia eta mediazioak hartu ditugu, eta herritarrekin partekatu. Pixka bat komentatzen nuena, transmisiorako ardatz nagusienak hezkuntza formala eta ez formalean, hezkuntza formalean badegu herriko ikastetxekin hezkuntza maila deitzen diogun foro bat, herriko ikastetxe guztietako zuzendari edo ikasketa buruek eta kultura gehi udal beste sail batzuk, berdintasuna, aniztasuna eta euskera saiek bat egiten dugu urtean hainbatetan, eta ditugun proiektu edo elkarlaneako proposamenak mai horretan planteatzen ditugu, izan antzerki lan baten mediazio proiektuak, izan eskidetzarloko egitasmo bat, eta modu horretan proiektu hauek hezkuntza formalera bideratzen ditugu, kurrikulumarekin dagokion adintarteari egokituta, egutegian pixka bat epe luzeko plangintza horiek albidetzeko. Gero, hezkuntza ez formalean, aipatu nahiko nuke naiz eta Lekuona fabrika zuzenean ez izan, herriko beste eragile garrantzitsua dalako, herri arte eskola, guain arte dantza eta musika eskola zana, ere Lekuona fabrikarekin, irekierarekin batera, berrikuntza fase batean sortu da, beste hildo edo beste disiplina batzuetara zabaldu da, guain arte antzerkilabea, guain arte antzerkilabea kulturantzon, bertan ematen da orain, musika eta dantza eskolago, dantzan egiten da baleta, egiten da euskal dantza eta dantza urbanoak edo, eta
eta disiplina berriak dira arte plastikoekin lotutakoak eta ahotsa edo hitzarekin lotutako hildoak. Nolabait arteen begira integralago bat edo transversalago batera iristea da helburua, eta adibidez Lekuona fabrikako mediazio proiektuetarako herri arte eskola konplize ikaragarri ona da. Edozein antolatzen dugun edozein egonaldi edo dinamikarako oso modu errexean iritsi gaitezkelako publiko edo herritar gazte edo aurre edo gazte multzo handiei. Eta modu aktibo batean, ez ikusle soil bezala, baizik eta proposamen ezberdinen bidez, modu aktibo batean sorkuntza prozesuetan parte hartzeko. Gero, udal mailan lehen aipatzen nuen, udal proiektua dela Lekuona eta kultura estrategia osoa, azkenean Lekuona fabrika da udal ekosistema horren beste pieza bat, Niesenekin batera, Xenpelarretxearekin batera, Xenpelar tailerrekin batera, eta horietako bakoitzean herrian dauden eragileekin proiektuak askotan elkarlanean lantzen dira, eta ez dakik gero gai aterako dan, zen neurrian espazioak eta baliabide ekonomikoak garrantzitsuak diren, nik uste garrantzitsuak direla, askotan horre egoten da aldea, ez? Udalak horrelako 12 eragile ezberdinekin hitzarmen izendunak ditu, hitzarmen bereziak, urtero diru kopuru bat eskaintzen die urteko proiektua garatzeko, eta hor tartean daude lehen punta-puntako 3 abesbatzak, Andramari Landarbaso, Kukai eta Deiabu bera, dago zinekluba, dago ereintza dantza taldea, dago estena jaialdia, eragile batzuk udalaren ekarpen ekonomikorik gabe, beraien jarduna aurre ateratzeko zailtasun handiak lituzketenak, eta nik uste eta zuzen jarduna ez da publizia egiteagatik, baina benetan edutze zaialako proiektu horiek aurrera atera izateko oinarrizko baliabide batzuk eukitzea ezinbestekoa dela. Askotan nibak eta Kukai baten inguruan askotan iritzi kritikoak eta egoten dira, askotan enbidia batzutan zana eta beste batzutan ez zano baten ikuspuntutik, baina argi dago Kukai bat iritsian lekura hainbestekidekin da babes ekonomiko bat euki duelako ondoan. Eta babes ekonomiko horren parte handi bat udalaren aldetik etorri zaiolako. Ez dakite, igual amaituko dut hemen, bestela, azken zertzela bat, gaur goizean burura etorri zaidana, Atlantikaldia jaialdian adibidez, nazioarteari begira ere kulturgintzan ohituta gaude bakarrik gauza jasotzeaz, eta, nik uste Atlantikaldian azken urtetan itxaselkarrezketen formularekin asmatu dugu, kanpoko musika taldeak etortzen dira, maila altuko taldeak, eta kontzertu hauek hemengo Euskal Herriko musikariekin elkarlanean prestatzeko proposamenekin datoz. Aurten Lekunan eduki dituen kontzertuan izan dira oso onak, bereziki, bertan gertatuana berezia delako, Sharon bat Joseba Tapiarekin, edo Arat Kilo Mademoiselle-ekin, eta horrelako elkarlanak ez dira goiz batean prestatzen, lanketa bat dago, euskal artista hauen ezagutza bat eskatzen du, bi taldeen lanak taularatzen dira, eta, nik uste hori ere badela kanporateratzeko garaian beste tresna bat. Eta isildingo naiz, bestela
Bueno, Jabaskalo. Uste dut gainera, direla hiru proiektu, momentu, jatorri eta puntu oso desberdinetan zaudetenak, hiru artean. Eta azken momentu honetan egon duzun horren harira, gustatuko litzaidak galdetzea, alde batetik, nola lantzen duzuen pixka bat euskal kulturaren transmisio hori, uste dut zertzela batzuk eman dituzula denak ere, eta ze eragina duen horretan espazioaren ezaugarriak, espazio fisikoaren ezaugarriak, ez bakarrik nola konfiguratuen, nola eraiki den, baizik eta non kokatzen den ere bai, uste dut adibidez Lagaren kasuan Gaztelu plazan egotea erabakigarria dela, eta alde horretatik pixka bat zein den horren inguruan egiten duzuen hausnarketa, ze puntutaraino den garrantzitsua azkenean espazio fisiko horren ezaugarriak eta horren arira ere bai dituzuen baliabideak. Gure kasuan, guk ezin dugu momentuz konparatu gure proiektua ez errentegigo eta ez da aiaraldeko hori zearekin, proiektuekin. Gurean, lokal bat agertu zen, eta horiek dira gu bituk baldintzak. Gure proiektua sortu zen hipotekari gabe. Gu ez gara sartu inolako urra hunditan, neko hori, salsa ere badugu, baina esan dut hori lehen ametzek ere aipatu du, gure asmoa da gehien ez ere da kafetegi bat edo montatzea. Hori ja hilbeltzarako presten. Baina oso garbi geneukan ez genuela eta hori horrelako zama bat eduki behar hasierako lehenbiziko momentutik. Orduan, lokal hori agertu zen, 100 metro kuadro pasatxo dira, hori da daukaguna, horrekin moldatuko gara. Baina horrekin batera, eta hor sartzen da, estafeta edo Gazteluko plaza eta ondoan izatearena, ni ari naiz, igual gazten, hori zuek esan bartu zu, baina nik somatu nuen, hori proiektu honetan da, sartu nintzenean da, somatu nuen gazteek, ze hor badira 2 dozena gazte eta muinan ari direnak, gazteek plaza okupatu nahi zutela. Gaina, Gazteluko plaza, gure egon gela. Eta hori erabaki horre izan zen. Nire ustez, noski espazioak baduela garrantzi handia, baina gure kasuan eta orain arte, heldugaren puntura helduta, espazio horrek izan duen papera izan da aitzakia izatearena. Espazio horren aitzakipean sortu duen mugimendu hori guztia, eta hau gustatuko litzaidake azpimarratzea, Iruña batean, Laudio batean ere euskarak baduelako, bere leku hori, baina bai bazterrean bezala ez. Alde batetik, lokala Gazteluko plazan egoteak ekartzen du nahita ez euskara hori erdigunera, baina uste dut eta batez ere belaunaldi berriek, ni konsideruta belaunaldi berria, uste dut zama handia daramagula euskararen kontuarekin eta momentua dela ja euskara subjektu gisa erabili ordez edo izan ordez buruan objektu gisa izatearena. Izatea tresna, ezinbestekoa baina tresna. Eta berriz aipatuko dut, ze iruditzen zait oso adibide eta eredu garrantzitsua Iruinkokoak horrekin izan duen jarrera. Iruinkokoa sortu da inauteri bat sortzeko, eta inork ez du zalantzan jarri, inauteri horretan euskara zeinen zen, ala ez, se da por hecho, ez dakit. Hain dago oinarrian ez dela zalantzan ere jartzen. Orduan, iruditzen zait laba ere pixkat hortik sortu dela eta espero dut bide hortan segitzea. Barkatu, nik lehen aipatu dut hiriburuzagia, ez? Batzueika hori oksimoron bat edo kontra esankorra farra ingo duzu, ez da? Hiriburuzagia, ez? Etxeberri Zarakoak, akuñatu zuen terminoa duela 300 bat urte, ez? Euskaldun hori hiriburuzagia, eta gila da, batzuendako hori txiste bat izan da, trufa bat, ez? Bai, onartzen dut, hori bai. Guk, Iruñeko euskaldunok, ez badugu hori sentitzen, gurea hiriburuzagia dela, akabo. Gure kasuan, espazioak badu garrantzia eta gainera guk horrela konfiguratu dugu, ez? Erreferentziazko gune bat, euskaradunon komunidadea horren atomizatua eta ahul dagoen eskualde batean, ez? Euskalgintzako mugimenduak ere
ez du indar askorik, eta nik uste dut espazio batek biltzeko, nora jo, zerbait proposamen bat baduzu, bai sortzeko, bai konsumitzeko, edo egia da faktoria oso erabileran hitzeko espazio bat dela, ez da bakarrik kulturara dedikatzen den espazio bat, eta beraz mugapen handiak ditugu, azkenean plaza horretan, estalpe horren azpian dagoen plaza horretan, berdin dago zirko tailer bat, nekazarien azoka bat, berdin dago antzerki obra bat, edo trapezio egitura erraldoi bat bihar egongo den bezala, Orduan, egia da mugapen handia ditugula gauza asko egiteko, baina ni leku honen egon nintzen duela 3 aste eta kubo horretan, eta espazioak ematen du edo zertarako, Egia da ere, gure apustua badela, kultura lotzearena, kulturak behar dituen beste baliabide batzuekin, komunikabidearen bitartez sustapena, elikadurarekin lotzearena, genero ikuspegi batekin eta ikuspegi feminista batekin lotzearena, hezkuntza bera eta aurrak ere oso presente gotearena, gure faktoriako batean ondo jartzen du, faktoria arnazgune bat dela euskararentzat, espazio seguru bat emakumeentzat, aurrentzat, aurrak helduontzako diren kulturi ardueren parte ere badira, toki atzegin badutelako, libreki mugitzen direlako faktorian, bertan daudelako, hori ere jaso egiten dute, eta nolabait integraltasun horrek, gure espazioak dituen azpiegitura edo baliabide eskasi horri, ematen diotela beste balio erantzi bat. Bai, ni lehen aipatu eta iruditzen zait espazio fisikoak ezinbestekoak direla kultur proiektuentzat, konpainia egoiliarren etxean dituguneko konpainia egoiliarren lekukotzak hori bera adierazten dute, horre egontzala aldaketa ikaragarri bat, pixka bat egoiliar bilakatze horrekin, bulego propio bat etxean lan ez egiteko aukera horrekin, banatzeko zure etxea eta lan espazio bat. Seguruenek artisautza proiektua aurkeztu dutenak, bakite zeri buruz aigean, gure aldetik hortaz gain eta sortzaileei espazioak laneako puntualak edo egonkorrak eskaintzeaz gain, helburua bada Lekuna fabrika bilakatzea herritarrentzako gune hori, 3. espazioa ditzen zaion hori, gure gizartean oso ohituta egon gehalako tabernak izatea topalekuak eta bizilagun askorentzat tabernak ez dira guneak, ez dira gunea proposak, ez dituzte propio bezala sentitzen eta gure herri honek duen klimarekin, askotan nahi baldin bada herritar ezberdinek bat egitea edo elkartzea behar dira ez bakarrik proiektuak eta egitasmoak baita ere espazio fisikoak. Eta nahi baditugu herritar batzuei kultur eskaintza edo kultur proiektuetan engaiatu behar dira horrelako guneak. Nik ezakit, galderarik baute duzuen norbaitek eskugaltxa beldurri gabe zegoen ikusita, badaukagun denbora ezakit luzatzen aldugun 10 minututxo gehiago edo, bai ez? Bale, hoxe, norbaitek galderaren bat baldin badu edozen momentutan, bertzela jarraituko dugu. Uste dut, gaurko garaira ekarrita guzti hau pasa dugu, egoera bat sozialki larria izan dena, eta isolatu gaituena alde honitzetatik etxean sartu gaituena, eta horrek erranda, azkenean euskal kulturari ere bai plazak kendu dizkiola, edo espazio hori nolabait ere bai mugatu dela, ez dakitala ikusten duzuen edo ez, eta alde horretatik zein den espazio berri hauekin egiten altzaion ekarpena egoera horri, ez? Gure proiektuan pixkat COVID-aren kontuak eragin duena izan da, justu momentu hortan abiatzear zegoela prozesua, hasiak ginen pixkat bilereriki batzuk egiten, plenari batzuk, eta horrek mototu zuen dena pila bat, dena atzeratu,
nahi patu duan bezala, gauza bai, jaberiz mantxo baldin badoaz, honek egin duena izan da are gehiago luzatu prozesu guztia, baina gure kasuan hori. Gure pixka diferentea da, pandemia ostean edo, pospandemian irekitako bi espazio direlako, ziurrena gure ere dilatatu egin da horregatik, aurra eten egin behar izan genuelako pandemian eta beste, eta gero ere goerak ez zuelako ematen, beti irudikatu izan genuen faktoriaren jaialdi inaugurazio erraldoi bat, milaka jende eta broken brass, brother eraman da eta hori ezen posible izan, azkenean beti izan dugu. Maiatza ekaina guretzako izan zela, inauguraketa egun luze bat. Oso luzea eta oso horra eta oso neketsua. Azkenerako egun bakarran egin nahi genuen hori, egin behar izan genuelako 8 asteburutan, edo. Eta egia da, pandemiak ziurrenik jadanik martxan zeuden bestelako espazioetan, igual publikoak ez diren espazioetan, eragin gogorra izan duela, eta Bilboko Kafe Antzokia igual horren adibidea da ere bai, arnaz beharretan, arnaz estuka iritsi dela bukaera honetara, baina zorionez gure kasuan atzeratu egin du, irekiera edo, baina bai. Eta ez dakit poza ematen du labak erakutsitako bideo hori jentea berriro kalea berreskuratzen eta euskaratik egitarena, eta horretarako premia ere badagoela, eta nik uste dut euskarak eta kulturak ere plaza horiek eskin egin behar dituela, den baien berreskuratzeko zera hori. Ni egia esateko, oraindik ez naiz ausartzen ondorio bat ateratzea. Iruditzen zaite goizegi dela, lehenengo inpresioa da badirudi pandemia pasaba dugu, hori zalantza handia ditut oraindik, ze fasetan gauden, bazirudien jendea uholdeka aterako zala berriro eta iruditzen zaite kostienteki ez badin kostienteki oraindik gelditura bildurrak, sortu dirala beste joerak, ez dakit zen neurrian etxean sartuta plataforma berriei lotuta eta horrelako produktu kulturalen konsumoa joera berriak ekarri dituzten, aurrez aurreko esperientzia, ez dakit, nire zalantzai ditut. Bai, azkenean nik uste, eta jardunaldi honen oinarrian dagoen ideiare bai pixka bat hori dela ere, ez den garrantzia sare hori osatzekoa, azkenean, eta eragile desberdinen arteko elkarlan hori nola josten den eta nola eratzen den, zuen iritziz azkenean, zer da horrek duen pisua, eta nola eratzen da azkenean sare bat, nola egonkortzen da? Nik uste instituzioaren aldetik lehenik eta bain baliabideak eta erraztasunak artifizialki ezin dituzu sortu, hori ere horrela da, egon behar du herri ekimena eta gero egia horiek batzutan lagundu egin behar direla, baina bide lagun izan behar gara, ezin ditugu ez ordezkatu, ez gidatu, ez... Galdera zen, sareak nola sortzen diren? Bai, azkenean, eta zer nolako garrantzia duen, azkenean, parte hartze anitzeko sareak osatzea. Gure kasuan, Iruña hiri bat da, gero ez da beste hiri bat ematen duena bezala, kasi erregiosa funtzionatzen du gauza batzuetan, eta are gehiago euskalgintzain inguruko aferetan. Nola, gure kasuan, jada sortuak ziren elkarte batzuetatik etorri den jende bat egonda hasiera batean, oinarrian, gogoz eta zerbait berria egiteko prest egon jende bat, eta esanen nuke gure kasuan behintzat ahoz-ahokoak asko funtzionatu duela, edo pertsona klabe batzuengan pentsatzeak,
igual hori, lehen ipatu duguna, esparru horietatik hurbil bai, baina ez barruan zegoen jende baten gana jotzeak. Gero bestalde, barkatu, mugimenduak berak ez, hau da, zeo zer behar baldin bagenuen, lortu behar genuen. Eta horrek bultzatzen zaitu, honekin harremanetan da sartzera, eta beste eri orduan, hola sortzen da, beharrak ere sarea sortzen du. Gure kasuan, hortan ari gara, egia da proiektuak ardatz edo adar ezberdina dituenez, hor ditugun sare horiek ere baliatu ditzazkegula ez. Adibidez, ikastetxekin ditugun harreman horiek eta hitzarmen horiek ez, baite kulturgintzarekin lotzeko eta gero, nola baitere badugu, ez dakit ez, igual gehiegizko bokazio bat gure buruari demostratzeko gauzak egin ditzazkegula eta oso gure kabuzkoak gara ez, bat ere diru laguntzarik gabe programatzen dugu kultura, ez, gure kabuz eraiki eta reformatu dugu, ez dakit nola bait, bada apustu bat gauzak egiteko eta aldatzeko kapazagarena erakutsi nahi diona gure buruari, ez, lehenengo eta behin ez, eta zentzu horretan ere, kulturgintzaren transmisioak behar duen ekosistemako pieza asko gure baitan ditugu, ez, edo gure baitan sortuak, eta nik uste dut horrek errestu egiten digula, kanpokoekin izan behar ditugun harreman eta sare horietaz aparte, ez, etxean bertan baliabide onak ditugula horretan jarduteko, ez. Eta barkatu, aniztasunaren kontuarekin, nik uste ikusi dugula denbora gutxian nola jende berri baten presentziak ireki dizkigun ere beste bide batzuk. Igual betiko jendea egon izan balitzuak harrik, okurrituko ezkitzezkimuken gauza batzuk ez dakit, entzun dira behintzat, eta horrek aukera ematen du ere alorrontan ere dauden esi batzuk apurtzeko edo botatzeko, eta esateko, hau zergatik ez. Ez dakit galderaren bat baduzuen, bai hortik bada baten bat? Egunan, zuei aditzen ez dut zalantzarik espazioak horrelako proiektuetan duen garrantzia, dudarik gabe espazioa ere aitzaki da bertzelako dinamika batzuentzat. Akaso gibelera begituta ikasgai gisa edo atera dezakegu ez 2000 lentxagotik 2000 hamarkadaren bueltan edo kafe antzokien fenomenoaren bueltan proiektu horietako haunitzek porrot egin dute Plateruena kasu edo Ondarru bere garaian, Elgeta hainbat zerak azkenean faktore ekonomikoa ere badelako eta nola iraun bizi horrelako proiektuak ez, segurazki hortik ere ikasi dugu eta dimensionatzeko edo bertzelako osagarritasun batzuk ere bilatzerako tenorian eta aldi berean autonomiaren zera hori eta 2008an ateri da menpekotasun hori edo administrazioarekiko menpekotasun eza hori edo independentzia hori ere bilakatu nahi, baina aldi berean uste dut aldarkatu behar dugula ere diru publiko hori guziona dela eta zilegia ere izan beharko lukela horrelako proiektuetan ere inbertitzea edo ekarpena egitea, ez? Ordan, gehiago zer ikasi dugun edo izandako esperientzietatik zuen proiektuetan zer hartu duzuen kontuan autoaski izateko bide horretan eta aldi berean zen muga edo ze oztopo izan dituzuen, ez? Egia da, gu biok etorri garela lagaren izenean, ez gara egon lantalde guztietan, ez gara egon hori prozesuan zehar gauza guztietan. Hasiera batean, bai hartu genituela proiektu batzuk pixkat eredu gisa, eta aieraldiako izan zen bat. Saiatu ginen hortik ala izan genuena, eta bideragarri ere ikusten genituen gauzak hartzen. Hortik aratago niz aztasunetan enaiz hau sartzera zizut bat ere kontrolatzen hori guztia. Beste norbait egonen balitz igual, hola onduko luke, baina enaiz hau sartzen, senditzen dut.
lehen aipatu dut, nahi genuen da proiektu hau abiatu inolako zamari gabe, hipotekari gabe, ez? Horrek ez du esan nahi, honek bere kostua ez duenik, honek baduka bere kostua, eta erakundeena aipatu duzularik, bai, Laba prinsipioz, Labak ez du inolako problemarik edo bere espirituan ere dago, inoiz edo erakunde publiko eginda kolaboratzea, ez? Baina, bueno, etorkizunak eta esanen digu. Ja, erakunde publikoen inguruko, ez nahiago dut ez aipatzea, ez, Nafarroa garaian, gara eta... Gure kasuan, inorez adia okertu eta diru publikoa manejatzen duzen baldin bazaudet hemen, diru publiko hori nahi dugu, ez? Gainera uste dute itxi diren eta aipatu dituzun zera hainbat kultur plazak, eta ez dutela behar besteko aitortza eta aitortza ekonomikoa jaso denbora honetan, funtzio sozial bat egiten dutelako, seguruenik instituzioek betetzen ez dutena, eta horiek aitortu egin behar dira eta finantzatu egin behar dira. Eta egia da, guk oso argi izan dugula faktoria sortzerakoan, faktoria bera, tresna bezala, gurea izango zela dependentziari gabekoa, ez? Horrek ez du esan nahi, programatzerako orduan edo bestelako proiektu zehatzetarako ez dugunik diru laguntzarik nahi, kontrakoa nahi ditugu, ze benetan oso zaila da, sortzaileen lana duinki ordaindu nahi izatea, bat ere laguntza eta baliabiderik gabe, eta bakarrik ikuslearen edo hartzailearen diru poltsikotik lortutako diruarekin, eta hor sekulako problema ditugu, badakigulako aurten programatu dugun guztian, ez gaudela baldintza duinak sorkuntza prozesuek jarraitu dezaten eskaintzen, Gure txikian eta bat ere diru publikorik gabe, guk kriterio batzu ditugu, eta diru sarreretan jasotzen den diruaren truke gomidatzen ditugu sortzaileak, batzuk onartzen dute, beste batzuk ez dute onartzen, eta oso zilegia eta oso ulerkorra gara zentzu horretan, eta gainera nolabait defendatzeko sortzaile ez ezagunak eta gutxieneko batzuk ere bermatuta ditugu. Sarreretan lortu ez baldin baduzu, segun eta zenbat sortzaile diren datozenak diru kopuru jakin bat, guk geu faktoriak gure kajatik ordaindu egiten ditugu zera hori. Baina badakigu egoera hau ez dela sustengarria, ez dela epe luzean iraun dezaken zerbait eta baliabide publikoak behar direla, eta behar dela ere aitortza hori, pribatuak gara, pribatuak gara, Bilboko Kafean Txoki ere pribatua da, baina egiten du, zerbitzu publiko bat egiten du, eta horren aitortza justu gainera landu egiten ari dela, eta ide horretan egin behar dela. Galderen bat gehiago badago? Hortik bai. Bai, nik hain zuzen gai hau ardatzezkoa iruditzen zait, da proiektu hauen jabetza, ekimena, ze parte utzi behar digun erakunderi, ze parte hartu behar dugun herri ekimeneko elkarteek edo jendarteek, eta ez zait bat ere erreza iruditzen ebasteko, baina iruditzen zait gure artean ere gogoeta egin eta pixka bat ez dakit adostu behar den, baina bintzat elkarrekin ikasteko premia badaukagu. Alde hortatik, Patxi, nik geratu nahiz, zure erakutsi duzun hankatxo horren izterra ere ikusteko gogoz. Bai, eta dantzarako gainera oso egokia dauzkazu. Ia, nik dantzaren ikuspuntutik, baina azkenean pizka bat kulturgintza oro harri berdin egokitzen zaio hau, guk Gipuzkoako Foru Aldundiak martxan daukan dantzagunea, errenterian eta errenteriko udalarekin, elkarlanean, proiektu bat, dantzagunea izenekoa, pizkat gertutik edo barrutik esan digun ezagutzen dut, eta askotan erakundetatik badago joera bat zertxobait egin eta izugarria izango balitz bezala aurkezteko. Eta hori da nire uste apalean dantzagunearen kasu. Ez errenteriari dagokionez, baizik eta esan digun diputazioari dagokionez, eta alde batetik arrazoiz izan daitekeena, ze
dantzagunea da espazio bat dantzarako sortutakoa, eta orain arte behintzat ez da egon hegoaldean horrelako beste espazio publikorik, zerbitzu hori modu horretan eskaintzen duenik. Eta nik hori pixka bat diskurso hori entzuten dudan bakoitzean, nik nire erantzuna izaten da, ia. Dantzagela bat da, dantzariok behar dugun oinarrizko igerilekua. Igerilariak izango bagina, behartuko nituzke igerilekuak. Zenbat igerileku daude Euskal Herrian? Badago herririk, ez dakit 5.000 biztanle esateranuatik gora igerileku publikorik gabe Euskal Herrian. Euskaldun guztiok daukagu erakunde publikoek horretarako aukera emana eta inbertsio ekonomiko izugarriak eginez, ze igerileku bat eraikitzea eta mantentzearen kostuak ez dauka inongo zerikusirik, dantzagela batekin edo kulturretxe batekin konparatuta, kostua, benetako kostua, ekonomikoa, baina ez daukagu herririk igerileku gabe. Eta dantzagunea da, Gipuzkoako herri guztietarako, hor egon daitezkeen igerilari edo igeritiketan ikasi nahi duten guztientzarako igerileku bat. Eta hori, ez dugu, igeriketan, zaigu buruan jabitzen, Gipuzkoa osorako igerileku bakarra egotea. Eta dantzan, eta kulturan, hori onartzen dugu. Claro, nik alde horretatik oso garbi daukat errenteria moduko kasuak beharko genituzkela herri guztietan. Hau da, apustu estrategiko eta garbia egiten duenak kultura bi espazioak emateko. Baina bestetik, iruditzen zait, aurrera etorkizunera begira, askoz ere seguru hauak direla, bai Aiaraldeko edo Iruña hiriburuzagiko ereduak. Zergatik, jabetza publikoa den bitartean, eta jabetza ez da publikoa da, politikoa, ez daukagu inoiz ziurtatuta bihar edo etzi horren erabilera jarraituko denik izaten hasieran planteatutakoa eta da euskal kulturari mesede edo espazio bat eskaintzea. Orduan, iruditzen zait erakunderi exigitu behar diegula inbertitu dezaten ez beraien jabetzako espazioetan, baizik eta herrigintzatik abiatzen diren proiektuek beraiek aurrera eraman ahal izateko espazioak ematen. Hoixe. Gozakit zerbait erran nahi duzuen, edo utziko dugu hemen eta hausnarketarako tartea baina bazkaltzeko mai inguruan eginen dena. Bale, hemen txutziko dugu eta hemen itxiko dugu gaurko saioa orduan. Mila esker, denei partatzagatik.